Begira zer nolako sandia, postrerako ekarri dut. Begira, shoot bat, shoot bi, shoot iru. Ai ama, gure gaurko gonbidatuak 6 altzaldi egin zituen eta errekorra hautsi berri du. Baino ez sandia batekin, 100 kiloko harri ehar batekin. Bai, gaur gurekin Lucia Orbe izango da, sukaldatzen. Adi lagunak. Lucia, ondo eal naiz, olait alde zuarri jasotzaileak. Iñaki Perurena diru dizu. Epa, guaze, hoi Perurena teknika esan, ez da? Eta ze musatea zait. Oso ondo. Prestautan hau. Baina, bueno, zuek erabiltzitu zuen harria, bueno, errekorran harria zema pixatzezun. 100 kiloko bola. 100 kiloko bola. Ba, hau baino, 80 bat kilo gehiago. Aia, ama, hoi da sasoia dakasuna. Bueno, eta zukalden zemuz moldatzezea? Bueno, moldatzenaz, bai, konpontzenaz. Bueno, gaur ikusiko zuen, antxo batzuk ingoitugu papillot erara, eta hemen ingo deu saltxa bat armendolekin, patata eta tipula lagungarri bezala, eta aldi berian zure arrakastak eta zure ibilbidea zautu adoz. Bai. Venga, bota bostekoa, eta guain labana, tamin gaina bengo jo. Bueno, ai, ama, baldakizuen ez ema pixatuko gutxikura bera. A ber, heldu. Baka, pixu pizkat, Igual, 15... Bai, Amar, ez dakit. Amar bitartean. Bueno, hor utziko datzian geho pixatuko deu, eta gertu ibiltzeana, jaten geldituko eta bestia harriko egiten jarriko deu, bale? Bale. Ondo irutzen zaizu? Bale. Jate emango dozta zoan da guztiz ez, da? Bai, noski baiet. Harriko indageo jaten eukiko eiteunak, bai. Bueno, garatuko izun dut ninoe biliko gean errezetakin, bale? Bueno, ingoitugu antxoa batzuk papilloterara. Eta papilloterara zen nahi du esan, basorro baten inbiar dela, barazkitxok eta horrekin, eta suabe ingoitugula. Baina, lehendabe izango deuna da, piper gorrilla labian erren, ingo deuna, bueno, batzu jorire bai barroa sartuko deu, eta gero hemen tipulina eta piperrak beste alde batetik errekoitugu hemen, bale? Gero, ingo deuna, labetik ateako deu, erretako piperra, zurituko deu, beste barazkikin astuko deu, eta hango ontzi batian, hemen ja zutan, jarriko deu, azpin, barazkiek erreta. Gero jarriko deu kapatxo bat, antxua garbituta. Gainen berrio barazkik eta berrio antxuak. 3 kopa ingoitugu. Eta gero hemen baratzuria eta ospinakin ingo deu olio baratzurio batola majauta eta gero gainetik botako deu lagungarri bezala. Eta hori ingo deu gero plateraratu. Eta hori izangoa gure plateran oinarria, baina lagungarri bezala esan duen bezala pare bat gauza ingoitugu. Bat, armendola hauek ingoitugu hemen sartaiti pasa eta ondo gorritu. Ingo deu baratzuria aprotxatuko deula, haula ben sartuko deula, baratzuriare bai sartuko deu. Eta gero, baratzuria erre horrekin. Eta baitare, armendola hauek tostatuta ongo diala, hemen dakau oilasko saldakin, ingo deu birrindu, eta juku bat ingo deu armendolena, hoi plateraratzen deunean, gainetik botatzeko pixkat. Eta lagungarri bezala, ingo ditugu patata batzuk panadera, tipulakin sartaian erreta. Ados? Ados. Oso ondo. Bueno, ni jungo naiz antxoa garbitzen, jarriko ditut hau labian erretzen, eta zu lagunduko jazu, tipulina hau. Eta hau, azalak endu, lehen da bizikua, txorten eta sustraiak endu, eta Juliana moztu eta sartaian jarriko dugu potxatzen, eta hori norduko, geho piperra jarriko xio baitare, bale? Perfecto. Hoi zure kontu eta hau nere kontu. Bueno, eta kontatu iguzu, errekorra. Ze gauza ona, ez da? Bai, egia esan bai, oso posgarria. Oso posgarria eta gore bat izan beharko zuen, ez da? Errekor hori lortzia, ez da? Bai, jo, niretzat sorpresa handia izan zen. Ez geunden ziur, saiatu nahi gendun eta, bueno, entrenamenduekin eta aleginagaz, ikusten ari gara gauza politak lortzen direla eta orduan egia esan oso posik. Ze ona, eta orduan, etzenekin iritsi zeinean
plazara olako zerbait gertatuko zela, edo lortuta pasen eukan ja entrenamentutan, edo zer? Bai, entrenamentuetan lortuta neukan, baina... Oida, gauza da entrenamentutan lortzia, gero plazan lortzia, ez da? Gauza ezberdina da. Jende asko esaten dago gero plazan, berotu egiten dela eta adrenalinagaz gora egiten duela, baina ni oso urduri jartzen az. Zea plaza Andrea, ose? Ikasi behar dut oraindik. Iten naizea. Bai, hasi berria naiz oraindik. Eta bueno, 1 kiloko harriakin 6 altzaldintzen ditun, ez da? Bai. Nuntze hon errekorra? 3 altzalditan. 3 altzalditan? Bai. Denboran barruan sartu behar da, edo? Bai, 5 minutuko tanda bat izan, eta helburua zan, alik eta altzaldi gehien. 5 minutuan altzaldi gehien. Eta intzen nun 6 altzaldi, ez da? Vale, zenek zekan errekorra, zenek hautsi zen nion, zenek kendu diozu errekorra? Maria Jose Sardoni. Vale, barkamenak eta eskatu aldizkiozu edo. Ez dut ikusi, ez dut ezagutzen. Bere entrenatzaio eta bai ezagutzen dut, baina ez dut ikusi... Oan digan ez dut ikusi? Ez. Bueno, topatuko esatea guantxe pasada eta normala da, ez da? Vale. Eta, bueno, orduan, a ber, zein ezkio, doblatu indezu, arrakazta, ez da? Bai, oso ondo urten zan, bai. Kuriosoa da gainera, normalean bolagaz pisu gutxien altzatzen den harria dalako, baina ni beti esaten dut kontrara egin denagoela, ni kilo gehien altzatu ditudan harria dalako. Bolakin, Bai. Nik bai, sandia hoi da gehien altzaten abizitan. Ai, ama. Ona. Bueno, eta zenbat altzatzen dezu gehiena? Zein da zure errekorra altzaldi bat bola batekin? Zenbateko bola? 1 kilo, ez dut gehiago probatu. Ai, ama. Probatu behar dut, oin jendeak esan dozta, probatu behar dut. 120, haundi joan bila funberko zegoen, ez da? Bai, gauzak gutxinaka, pizkanak. Etorriko dia, beti hola esatea, aurrengo semea eukitzezu, eta bigarrena noiz euki berdezu, utzi arnazten aurrena, ez da? Bai, gauza asko ditu eukido guz honen arte, eta bueno, orain oporrak gauzatu behar. Bueno, Lucia, kontatu iguzu, nun eta nola izan zan egun hori? Abadiñon izan zen, Santrokaz jaien ekitaldien barnean, eta hango frontoian, eta egia esan, jende nahiko txurbildu zen, nire lagunak esan hostien ezin zirela etorri ospakizun bat geneukalako eta urrun egon behar zirelako, eta azkenean etortzeko kapazak izan ziren, nire gurasoak be. Eta zesan zizuen, txantxetan hili hartzeko edo ala zan hasiera batian? Lagunak zesan zizuen, txantxetan etziala etorriko? No, ni uste nun benetan ez zirela joango, eta eguerdian ikustera joan nintzen. Bueno, ondo pasa gaur, ez dakiz zer, gero ia bergauean deitzen dutzu edan eta etorriko naiz, eta esan hostien, sinistu duzu benetan ez ginela joango? Eta ni ez dakit urduritasuna da basan, baina ni guztize konbentziota han ez zirela agertuko. Bakarri gurasoak etorriko zirela. Bai, etorri ziren, baina nik ez nekien. Ai, ama. Bueno, eta bertan, egun berezia izango zan zuretzako, ez da? Bai, aurreko egunak oso urduri pasan ituen, eta egin behar izan nun olako lan pizkat mentala, pentsatzen ar, Lucia, lasa, hau gustuko zunzeo zer da, oso urduri zauz, presio asko jartzen ari zara zure buruan, baina ez da beharrezkoa. Ibili lasai eta disfrutatu. Honetara kontranatu duzu eta gustukoa duzun zeo zer da. Eta orduan hori zan pizkat nire pentsamendua, eta orduan... Lasaitu zizuna pizkat hor bar. Bai, gustora joan nintzela. Aurreko egunetan oso urduri egon nintzen, baina egun horretan alai joan nintzen. Urduri, tentsioagaz, baina ja ez... Baina lasaituta. Ja ez hain larri, baizik eta tentsioagaz. Bikain. Bai, tentsioak ere eraman inbierda plaza tentsio pizka gaina, ez da? Bueno, Lucia, bota hori zutara, eta piperrak iriki, pepitak atea eta berdin egin, bale? Bai. Eta ingo zuna da, horra azpindakazu zakarrontzia, organikoana, eta bera bota horrea salaketa, eta piperrak inasi, bale? Perfecto. Eskerrik asko. Jode, fina, zea labanakin ondo, moiztezu labana, harria bai, baina labana bai, Asko zukaldatzen duzu? Saiatzen naz barazki asko eta egiten eta gauzak prest usten etxean, baina egia esan oso zukaldari alperranaz. Bai, hori danok esaten dugu, hombre, ematein maigu beti hobeto dago, baina hori ninbiarri izatea, ez da? Familiaren txate edo lagunen txate egiten baldin badut, gehiago saiatzen naiz. Bai, niretzako bakarri baldin bada... Era errazean egin badaitek eta gauza oso gutxi zikinduz. Neska lagunak berdin egiteu, Natalik. Etxian, bakarrin badao, tostada atiteu zeo zerrekin jateko, eta listo. Eta gukuten baga eta semiak eta orduan bai iteu, kiston afariak iteitu. Baina gero, bakarri da honien, ez du iten, dani mekatzi, lama, zutzako ez bazu iten, Baina, horrela izaten dira, amatxokola izaten dira, eta zure ala izango zea. Ai, ama. Bueno, eta... Arrakazta baino lehen nuo. Zenbatetan ibili zinen? Errekorra saiatu zinen aurrekon batean? Hau izan da lehen da biziko aldi saiakera indezuna errekola lortzeko? Hau izan da nire lehen biziko aldia errekor saiakera bat egiten. Eta
egia esan lehen esan dutzu sorpresa bat zala, ez nekielako uneko bola altzatzeko kapasan nintzela. Ia txantzetan altzatu nun, harri jasotzaile batzuekin, venga, Lucia, altzatuko duzu, ez duzu altzatuko? Eke ba, eta pentsatzen nun lagundu behar eustiela, baina eskenean ez idaten lagundu eta nik nire kabuz altzatu nuen, así que oso, sorpresa eta oso eskertuta, berai esker altzatu nuelako. Ze, ona. Bueno, eta, geho, nola ibiltzezea egunero kontatu? Asko kostatu zaizu entrenatzia, rekorrau bilakatzeko, o errazin dezu, o nola izan da historia? A ber, niri kirola egite asko gustatzen ja, eta orduan ni posik noa entrenamenduetara, eta adibidez soporretan eta noanean be, entrenatu egiten dut, saiatzen naz entrenatzen. Orduan entrenamendua, kirola egitearena, niretzat naturala dan zeo zer da, baina egia da, moldatu behar izan naizela, indar gehiagoko entrenamenduak egiteko, gainera asko lagundu naute bezarautzen egonaz asko entrenatzen, izetatarrenean Andra Marin ogikinegaz egoteaz aparte, eta asko lagundu nabe. Orduan, ona etorri behar izan, zarautzera etorri behar izan naz askotan, haiekin egon, eta gauzak moldatu behar izan ditut, baina oso gustora. Eta Lucia, ze moldatu behar izan dezu? Ze kiroletan zinan adituagoa eta guain harrira moitu zea? Ni txikitan igeri egiten nuen, ikastolako igeriketa taldean, gero batxillergoan eta utzi nun eta unibertsitatean be, baina beti gustatu izan jata asko igeri egitea, eta orain dela 5 urte, edo 4 urte, crossfitean hasi nintzen, eta handik pasatu nintzen herrikiroletara. Perfecto. Eta herrikoletan, harriari eman diozu egurra, beste herrikirolikan eta ere bai asizea ematen? Guain baki pentatroiak ore prestatu berri zehala, ez da? Nire lehenbiziko plaza Bizkaiko ingude jasotze txapelketa baten izan zan. Dingitanga. Justo pandemia ostean. Gero bigarrena Tolosan izan zan, pentatloian, binakako pentatloian, lehenbiziko emakumezkoen binakako pentatloian. Eta horrez geroztik, txingekin ere ibili naiz, aizkorako txapelketetan ere parte hartu dut, momentuz Bizkaian bakarrik, ez daukate hainbesterako mailarik, baina eta aizkoran nola moldatu zea? Harria, dana bihar da teknika, baina aizkoran bai bihar da la teknika eta kemena hor ondo emateko, hanka onduan emateko aizkorakin, ez da? Nire ustez disiplina teknikoena aizkora da, guztiak daukie teknika asko, igual... Emateko harriak ez ez, baina hor gerrilla ondo sartu behar da, eta... Txingak, inkluso, askotan zaten da txingak eta oso barakerrik eutxi behar direla eta, baina horrek teknika badaukare. Orduan, ni ikasi dutena da, deanak daukiela beraien teknika, jendeak lan asko egiten duela bakoitzean, eta horregatik ni probatzen ari naiz, eta asko, gustuko dute probatzea, baina, oraindik asko ikasten ari naiz. Eta aizkoragaz resistentzia eta asko behar dabe, ez bakarrik teknika. Gerri bueltan, ni behin, ezeakin egon itzan hola da, mugertzan etxian, eta han egurba moztu nun, eta geho bakizu, historias abokados garatzen egia, venga, Joseba, junin berdeu beste garratzea, ez, ni hemen geldituko nahu, benborra moztu arte. Ez din bizdama, buelta eman, benborra moztu nun zeikan, hori bai. Lau egun nola, jonitzen gero, lau egun nola, jauite hori gerriko mina, Zube gauza asko animatzera probatzen. Bai, arrotu iten naiz animatu, eta geho bakizu, gerriko minak izaten dira. Bai, atxurragaz ere ikusi zintudan behin. Atxurrakin ere moztu eten borra. Bai, nola zan, ustenet hori Ramirokin izan zan, eta... Sobron alto izan zan? Barrion izan zan. Barrion, ez leku polita gaina, Oso polita, bai. Bai. Ana zinintzan beragaz aizkoran. Benetan? Hor behakin inuna zan de bai, eta osoa moztu nun, hor saioa bukatu zan zen, gaina ustez ikusi zala bukatzen da dana, kontatu zidan. Zeo celebria izan zan. Aizkoakin nik enekin, aizkoakin bai, baina atxurrakin mostia zeonikan enbor bat. Eta atxurroi nola dakan, afilau eta gustau zitzaiten, gaina esan dezula txinga eta engudeakin. Egon itzane bai, dimitama, geho txingak hartu, eta gero hemen lepoko min bat hemen alde hontan hola, 3 egun hola ere bai. Baina telebistan arrotu. Berotu egiten gira, bai. Ai, ama. Bueno, hemen bagoaz txirrik itxarraka, Oain jarraituko, nik usten dut papilota iteko hemen bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, bigarren egingoet 6 eta 6 jartzeko, nahiko izango ditugu, horre eman jozu 2 vuelta, hemen, honekin eman. Bueno, gurean jarraituko dugu, hemen txet, tipulak eta piperrak, behitu ze kolore hartzen nahi dian, hemen bakizu telebista magia iteula, eta tea deula betikan, piperra erreta, eta baratzuria erreta. Baratzuria erretakoa, hartuko izut hortikan,
Zeatikan hori gero ingo deu, armendolekin eta oiazko saldakin birrindu. Oiazko salda pixkat erabiliko du bakarrikan, Eta hori berdiasuna da, behitu, azalaken du. Perfecto. Hemen txek, gainea lagundu iteu, zeatikan pepitak eta peautak gelditzen dianean, hola iten dezu guretatik, gero bihatzakin eskurretu, eta honea botatzen jutezea tiratxua, bale? Bale. Orduan, txorten atea, azalaken du, pepitaken du, eta erakila botako zuberta, bale? Oso ondo, bale. Ez dakito lan aterako jatan, baina egingo. Ondo ateko zaizu, eta bestela beste behin saiatuko gara, eta ondo inarte egingo gara, bale? Oso ondo. Bueno, eta ni, jungo naizena da, behitu, armendolaiek ingoitutena da, goxature bai, gorritu, sartaian, eta gero, patata eta tipula hoie, martxan jarriko deula piko batian. Bale, oso ondo, bago txerrek itxarraka. Bueno, eta aldi berian gauza kontatzen jun behartzea. Bueno, pentartu da kasu, ez da? Azte burontan. Nola zaude, harri jazotze eta gero, hainbeste lehiak eta indagero, prepautal zaude, o nola harrapatu goza dituzte azte burontan? Dana ez kontatu, Dana ez kontatu. Hombre, ber, igual ez ditut nahi beste bezain entrenamendu egin, baina ja harri jasotze txapelketen ostean gogoa daukate ontarako, gainera hau binaka izango da, Julia Martinezekin joango naz bikote, beste aurreko urteetan Garasi Arrutirekin joan naiz, baina aurten berak beste txapelketa bat dauka, eta orduan Julia Gasnoa, eta Julia izan behar zan lehenengoko edizioan, eta bere taldekidea lesio natu zela eta ezin izan zuen egin. Orduan, kenduko pizkate gogoekin geratu zen, eta bere agaz joango naz. Kenduko zu izpina hori dakana osatuta. Bai, eta pres gaude, baina entrenatzeko saia. Julia segobiarra da, eta kostatu jaku denbora topatzea. Elkarrekin egoteko, ez da? Claro, bera, ona etorteko, paliza galanta da segobiartik ona etortea, entrenamendu egitea, gero berriro etxera, eta Julia be harri jasotze eta pelketetan parte hartzen ibili da. Ja, eta nola antolaten dezu egia esan, oso desberdina izan behar du errekorraiteko entrenatzia, o aizkoran ibiltzeko, edo derrepente guain pentrelatu dirako, ez da? Gorputzai aldaketa hondiak ematen dizkiozu, ez da? Bai, klaro, errekorrarako indarrezko entrenamenduak ziren batez be, eta orain pentarperako... Kontatu pizkat, zet desberdintasuna, indarrezko entrenamenduak nola iten dituzu? Bai, indarrezko entrenamenduak... Izetetarrak jarriko izu horre hurrian, ez da? Bai, eta Andramari nogikinek be. Hori, indarrezko entrenamendua guztiei gustatzen jake, eta askar berotzen dira. Indarreko entrenamenduak, peso muerto, sentadilla, kalakoak egiten eta ibilinaz, eta pizkate makinak eta, baina aerobiko adibidez gutxi, eta korriketan eta ez da komeni ibiltzea, pisua galtzea, karo azkenean, beti zaten da, ez da, kiloak mugitzen dituztela, orduan, bueno, hortarako... Horretik nik ez demoiten kilo asko, no? Bueno, jente oso indartua dago, gutxi pisatzen duena, bai. Bai, nervioak, baina nervioak gute zaigu eta hor konpon. Nire kasuan igual ez hainbeste, bai. Eta zesan behar nizuen, eta gero adibidez guain pentatloirako nola entrenatu behar esan duzu. Hor gartzien, aldaketa horiek entrenatu beharko dizu, ez da? Txingetatik nola pasako horrik aitea, o alde batetik bestea, ez da? Hori izan da pizkat saia antolatzea, Julia, etortzeko aukera gutxi izan dituelako. Baina, bueno, bereziki hori entrenatzen egon gara bera ona etorri denean, eta gero bakoitzak beretzean, entrenamendu asko egin ditu. Juliak asko daki kirolei buruz, bera biomekanika pare bat kurtso eta egin ditu, eta jarri Ostasa Lucia, entrenamendu honek egingo dituzu, tal, eta orduan berak esan ostan. Astean birritan korrika egin, astean behin indarrezko entrenamendua, astean behin harri jasotze, eta egunen baten egizu pentatloi froga, zu bakarrikan, baina hartu izu zehatzedenak, nian zuga egongo balitz bezala. Eta orduan, gutxi gora bera... Bai, saiakera bat egun hori izango balitz bezala, ez da? Bai. Eta adibidez, zeiten dezu zehazki pentatu egunean, zein da zuekin behar dituzuen markak? Gure lanak, azten gara arribola jasotzen, 72 erdiko arribola, hogei altzaldi eman behar dizkiogu bien artean, bai. Mutilak ez du hainbeste altzaldi iten, ez da? Bai. Hogei, mutilak ez dituzte hainbeste egiten, banakako sailkapena jardunaldiak. Hogei bilon artian. Bai, mutilak 40. Eta bai, egun berean izango da azte buruntan mutilena zein neskena. Orduan inbertuzu, hogei altzaldi, 10 eta 10, o nola aldakudeatu? Julia Gaz ni 10 eta 10 egingo da, baina gutxienez batek 8 eman behar dizkio. Orduan 8 egitea be posiblea da, eta bikotea 12. Bai. Gero, hortikan, horren ostean, gizafroga. Gizaproba, bale.
250 kiloko harriari... Bion artian. Ez, bakarka, bakoitzak plaza bat. Bakoitzak plaza bat, batek eman da beste ekarri, ez da? Bai, eta horren ostean aizkora, gure kasuan 255 ontzako enborbi. Eta hor... Bakoitzak bat? Ez, txanda librean egin behar dugu, eta hor, erdi bakoitzean, minimo, batek 15 kolpe eman behar dizkio. Baina, bueno, normalean oso erreza da, gu kolpe gehiago behar ditulako, orduan bai. Zazpi kolpetan ezin da birrindu, ez da? Ez, bueno, nire kasuan ez. Igual batek egin izango du, baina nire hendik ez nasa llegatu puntu hortara. Bai, horren ostean txingetara goaz, 6 plaza, bion artean, 3 eta 3. 3 eta hori bai erdiban nahi behar da? Bai, hori erdibana. Eta gero 20 buelta, plazari buelta korrikan. Eta horretan be, harriagaz... 12 edo 10. Karo, ni adibidez garazigaz 12 altzaldi ematen nizkion, eta gero korrikan 8 buelta, baina hori aurten Juliagaz eta 10 bai korrikan zein harri jasotzen. Nun ibiltzen zea fuertiena, nun usten dezu utzi biherko diozula pixkat behai urratzak ematen da aldeantziz? Gure kasuan, gu biak harri jasotzaileak garenez, ni uste dute hobeto moldatuko garela harri jasotzen eta gizafrogan, eta gero bion artean animo asko behar dizkiogula elkarri batez be... Bai aizkoran, bai korrikan. Garazigaz gertatzen jatan kontrako zera, garazia aizkoran ondo ibiltzen zan, eta berak erresistentzia handia zeukan, eta gero korrikara heltzen ginenean, bera ja guztiz libre zegoen, eta korrika egiteko moduan, beste 20 minutu. Baina alare gehozuk sortzin, behar dituzu ezin dut anain, orduan, ez dakita inuna dan hain desberdinak izatia, ez da? Bueno, a ber, garrantzitsuena ondo moldatzea da, komunikazio ona edukitzea eta batera ondo moldatzea, eta egia esan babiekaz moldatu naso ondo. Eta adibidez korrika, jarraian inberdia, o bade kauitia 3 buelta? Nahi dozun moduan. Bai, hogeira duz gero, ni normalean banaka egiten ditut. Korrikara etzen garenean, ja da, cuestión de supervivencia. Erdila ezin dalako, bestela, be. Claro, garazik adibidez, noiz behinka 2 buelta ematen zituen, eta hola ni atxeden gehiago hartzen nuen, baina oraingokoan ez, oraingokoan ibili gara Julia eta biok, hola atxedenak kudeatzen. Zuk bi, tanik bat. Banaka eta aguantatu beharra, bai. Ai, ama. Bueno, eta gero irailean banakakoa dator, ez da? Bai. Ere bai prestatuko zea bertarako? Bai, saiatuko naz, gustatuko litzaidake. Horren ostean gainera aizkorako txapelketak ditugu, orduan entrenamendu ona izango da. Lo que pasa que banakakoan ja 15 jasoaldi dira, norberak 15 jasoaldi, gizafrogan be plaza bat, 255 ontzako bienbor. Bienbor, oza, bilak zuk. Bueno, a ver, bai, bienbor, bai. Eta gero txingetan 4 plaza, eta korrikan 15 buelta. Jasoaldiak eta korrika gutxi gora bera, bai. Baina binakako, baina nekatxo da, ez da? Niretzako bai, pero nire kasuan justoko kostatzen jatan, aparte aerobikoa denez, norbaitekin joatea asko laguntzen dit, atxeden horietan pizkat errekuperatzeko. Banakakoan... Bat oinez da bestia korrika, bat oinez da bestia korrika. Banakakoan ez da hori, ez da posible. Guztiak dana eman behar, momentu ero eta listo. Ezin gelditu. Bueno, ondo. Bueno, hemen bagoaz aurreatzen, lan asko aurreatu ditugu, eta dia dana bideratuta dakagunez, erreportai bat ikustean jungo gea. Eta zehazki jungo gea, Niketan zeiket, ikusiko zuen zeleku beharra, berexia, eta jaki harrak ezautzen, zu bilbotarra izan da. Bai, ezautzen dut, ondana, bai. Ondo da oskatu alde, nola esatea? Niketan zeiket. Niketan zeiket. Bueno, bertara goaz, eta ikusiko zuen zeleku gauza harrak dituen. Haupa Joseba, Zurine zantzen naiz, Niketan zeiteteko gozoien nagusia, eta gaur, eguerdi, osasungarri bat pasatzera gonbidatzen zaitut. Goaz! Niketan zeite jatetzea, paradisu bat da, alergia daukaten mundu guztientzako. Glutena, azukrea, lakteoak, orduan, hau, osasungarria eta zaporedun jatetze bat da. Proiektu honen atzean, sartuta dauz gure etxek bosket nagusi bezala, gero futbolari batzuk, Ibai Gomez, Marcos Llorente, besteak beste, eta ubikazio oso ona du. Uri bitarte pasalekuan dago, zubi-zuri, zubiaren ondoan, eta hortik gertu pila bat gauza.
Norbaitek zehozer osasungarria nahi baldin badu, ez da nahi zehozer oso pisuduna jatea, oso ona da ona etortzea. Asko jan dezakezu, baina oso libre aterako zara. Horregatik naked and sated hitza, desnudo eta saciago. Jaten dozu, baina ondo ateratzen zara. Gure osagaiak beti naturalak direlako. Gure janaria janostean, gure estea ez da puzten gure sabelean. Eta horregatik, nakedan ziteko janaria oso zantzugarria da. Dana ez da barazkia. Badauzkagu tostak, badaukagu pizzak, burgerrak, baina gehiena bai, eta asko saltzen dena Bilbon, gure gozogintza. Gozogintzan zehaukagu plunkeiak, doneiketak. Zergatik doneiket, ezin delako esan, beste hitz bat, eta horregatik gureak bereziak dira. Gero horretaz aparte, tartak. Eta laizzer, haian sorpresatzeko datoz. Hemen gaude gure sukaldean, eta ez dizuet kontatu zer egingo dugun, ahabi doneiketa. Osagaiak, batata edo boniatoa, datillak, koko olioa, arrautza, vainilla pasta, jengibre eta kanela, yuka almidoia eta legamia. Gure doneiketak oso bereziak dira, ez daukatelako gehigarririk hori garrantzitsuena, orduan glutenik ere ez, azukrerik ere ez, bebai friturarik ere ez, dana labean sartzen dugu edo plantzan. Hau osasuntsua da, orduan zer hobeto, etorri eta probatu. Eta gerain, ondo irabeteko dugu. Eta hau egiten dugun bitartean, kontatuko dizuet zeintzuk diren gure plater izartsuenak. Adibidez, brantz batetan, tosta iberikoa. Oso saporiduna, gero gure oraingo postre izartsuena. Lau historitako txokolatea. Eta azkenik gure pizzak. Doneiketak labetik atera ditugu, eta ahabi mermeladarekin hasiko gara betetzen. Eta ahabiekin bainu berezi bat egin dugu, eta gure doneiketak bainatuko ditugu. Eta beno, Joseba, hemen daukazu gure gaurko proposamena. Itzeroten zaitut nakedan zaitet jatetzean, Bilbon. Agur! Hau, pasurina, earra lekua dakazuena, ze ondo jatean bertan, jute altzeaz noiz benka area. Zu bertan dakazu ez da? Karo, etxetik urbil. Etxetik urbil, eta sasoiko eta janari zanuakin, ze hobe, bertan jun, da esan du bezala, asko jan, eta digestionakin, ze garrantzitsua. Bezarka handi ba lagunak, horrela jarraitu, eta gurean jarraitu, eta gu hemen mekatxiz lama. Gu erreportea ikusten gelditu geha, errintzeskiu pixkat, errintzeskiu. Gauza tingo jazu, lagundingo jazu hemen, bale? Bitu, honeatako ditut, mekatxiz lamar, baina dana ez dakau erreta, bale? Ingozuna da, pixkat ikustena, pixka beltz ikustena, honeak endu, bale? Bale. Eta gainuntzeko, bai, eta beste horrea sartu, gainuntzeko aprotxa. Oie, kendu, baina asko ondo daue. Ez du bertan bera botako dena. Venga, eta hemen daka ja, papilota martxan jartzeko, betu barazkik ze ondo dazkaon, ondo inda, hemen patata, betu, patata dakauna da, mantxo hemen, patata errakin ditut, galanta, potoluak, baina dago xamurtzen. Eta behin, barrutikan biguna daudenian, que ja, betu honik guelta emango jot, batzuk guelta emango jot, denak alde guztitatik ondo iteko. Ondo inda daudenian barrutikan bigunak, orduan, zua tope emango jo, kanpotik urruiskarik gelditzeko eta barrutik xamurrak. Bale, hemen guelta emango jot guain patatai. Ingozuna da, Lucia. Esa. Geo, baratzuri hau guztia garbitu, eta bertara bota. Eta geo salda botako jozu, hasieran pixkat. Ingo dugu berrindu, eta gero pixka gehiago berro botau. Dana ez bota, bestela oso sopa bat bezala geratuko zaigo, bale? Venga, oso ondo. Hoi, eta gero inbiar duna batzuri gordina, ospina eta peresilakin, mahau, gainetik botatzeko ere bai. Venga, ingotena da papilota martxan jarri. Ingo duguna da, esan duen bezala, barazki kapatxo bat, arrainan kapatxo bat, barazki beste kapatxo bat, eta gero arraina gainetik. Ingo duguna da hemen, erdila bota. Bueno, Luncia, eta plentatu jan. Esan dezu, zure bikotia dala Segoviakoa ez bat gaizki entzun? Bai, segoviarra. Segoviar batek nola iritsi da herri kiroletara? Jo,
Ni ezagutu nun justo pentatloiko, emakumezko lehenengo pentatloia egin behar zanean, ospatu behar zanean, eta emakumeen bila zebiltzaten. Eta kontatu zidan, bera joaten dela entrenatzera Arebalora, Julio Gaz, ez dakizan dein bere abizena, Julio parte hartu da zegoen strongman kompetizio askotan eta txapelketetan, eta haietan be, harria jasotzen dituzte. Atlas Stone deitzen diote, hola hanbola jasotzen dabe. Eta orduan, behin etorri izan uste dut Maiabira, zelai familia gizasolak eta zelai luz eta ezagutu, eta orduan harri jasotzen hasi ziren. Eta orduan hangoko Abilatik, Palentziatik, Segoviatik eta Arebalora joaten dira, eta han entrenatzen ibiltzen dira. Que curioso, no? Ona, eta asko tortzen dira, afizio handia doki, eta beragaz hasi ziren, Julia B. alterofilian aditua da, oin dela gutxi Espainiako txapelketa irabazi da, master kategorian. Vale, ez tezu bikote makala. Horregatik esan dutzu gero korrika eta izkoran ibiltzeko animoak eman beharko dizkiogula elkarri. Baina, bai, oso emakume indartsua da, eta orduan pentatloerako ezagutu nun, gero egia da, bere bikotekidea Claudia Muñoz lesionatu egin zala, eta orduan berak ezin izan zuen parte hartu. Horreztik aurrera, harri jasotze txapelketa askotan ibili da parte hartzen Bizkaiko fitxa daukalako ni bezala, eta orduan aurte, aukera sortu zanean, erabaki gendun batera ateratzea. Eta asko konbentzitu behar izan zenun zurekin hasteko, edo erraz konbentzitu zen duen? Ez, ni uste dut, ez dakite Bilbokoa izan da holan pizkatero egon behar zaren herri kiroletan aritzeko, baina Segoviatik etorrita, bai. Orduan esan oso zaila izan. Ze onda. Beti biltzen da gora eta bera. Gio, hau entaz ezin da bizi, ez daki zure ogibidea zein dan, zerta dedikatzen zea? Ni kimika ikasi nuen unibertsitatean, kimikaria naiz, eta Muskizeko findegian lan egiten dut, Petronorreko findegian. Bai, prozesu departamentuan. Vale, jope, hoi da lanearra, hori jasan zer da, hori Muskizen pasatze geanian, bueno, beti Kantabria aldea jute geanian, hori ikusten dian tximeneak eta zisterna erraldo horiek eta neotezea hori danak kudeatzen orduan, Bai, bueno, ikasten eta aldo dana laguntzen, bai. Aldan neurrian, ez da? Ze ona. Vale, bueno, hemen ikusi zuen olein daun, Kapatxo jarri deu barazki, antxuak, eta guen hemen jarriko deuna dau tapakin, hemen, zubaxuan, lasai, indadila goxo, vaporian ingo bazan bezala, xamurra gelitzeko, papillota. Vale, hola jarri, eta batian, hola, lasai ni ustez 8-10 minutuan, preste ukiko deu. Vale, hemen platertxo hau, botako deu, garbitzea. Hemen patata hau ere, behitu zeitxura hartzen nahi dian, guain ingo deuna da, nola biuna dauden, behitu, nola sartzean labana barruan, txak, barrutikan puria bezala daudeia. Eta guain da, momentua, zua tope eman, kanpotik urruskari eta barrutik xamur gelditzeko. Bueno, eta hau listo dakaunez, hau ere bai listo, hau ere kanpora, junbiar naiz, baratzuri eta ospin eta perexiliak indako majauan bila. Bueno, Lucia, harritan zein da gehien gustatzen zaizun harria? Niri harribola. Harribola, lehen esan dezu gehien horrekin altzatzen dezula, ez da? Eta, kubikoa ere asko gustatzen zait egia esan. Gutxien gustatzen jatana edo kaskarren erabiltzen dudana zilindroa da. Zilindroa? Bai. Baitu behin junitzen nahi Peñaferra da uri zaharra, area, Julen uste dala bea, harri jasotzalia, eta harrek zilindrikoa jarri zin nahi, Eta behin altzanun zilindrikoa, ni baino gehiago pixatzezuna. Hori bai, nik 74 eta harriak 75. Eta kostatzen zaiten, ez da erresa, Zilindriko hori gora, ta gora. Ta gero hemen digan golpe hori gora itia, Bai, niri gerri golpe asko kostatzen jata. Gerri golpe hori, Bai, bola bas ere beharrezkoa da eta kubikoa zigorez hain beste. Beste lau egun, ozia, hola. Aia, ama. Zilindroagaz nibe holan geratzen az. Bai, Beste herriekin ez, baina zilindroagaz bai, ez dakit zergaitik, bete esaten didatez nazela oso abila eta gerri golpe banaiko kaskarra daukadala eta ezin dut, ez dakit zergaitik. Orduan kubikoagaz eta bolagaz sobe moldatzen naiz. Entrenatu egiten dut, baina... Entrenatu, une oro baino. Hobekuntzak oso motel lortzen ditut. Bai, Ai, ama. Bueno, eta hau dana, zu nola hasi zinen? Zu crossfit egiten zen asko, ez da? Bai, ni crossfitean hasi nintzen nire nebak eta lagun bate animatuta, eta getxon hasi nintzen,
Eta horren ostean, emango diazu paper pizkat mesedez. Bai, noski, garbitu, zer joan erraskara, Gaina uste gero asmatu inbiarko zu horre zema pixatzeko, osea, igual harrikuatan egin biharrezu gero, Bueno, eta hor nola hasi zinean? Bai, crossfiten engetzona hasi nintzenean, iruka crossfiten nabil, eta han badauz, getxo herrikirol taldean dabiltzan, bizpairu pertsona, eta crossfita zabaldu eban mutilak be, Jonanderrek be parte hartu izan du, barri jasotze tapelketetan, orga jokoan, saku lasterketan, eta orduan esan zidaten, oie, Lucia, etorriko zara probatzera, animatuko zara? Eta animatzera zanez, venga. Justo, ni alterofiliako zeran oso gustora ibiltzen nintzanez, ja esan zidaten, oie, Lucia, etorri, baina utziko dizu garri jasotzen, tal, holan, como poniendo el cebo, eta joan nintzen, eta asko gustatu jatan. Eta horrez gerozti, kuadrillako nahiko lagun animatu dira, eta orain nire kuadrillako neska eta mutil bat, badabiltza ingude txapelketetan, lokotz biltze txapelketetan, saku eramaten, azkenean, ez gendun ezagutzen edo ez genekien hain eskuragarri geneukan ikan Andramarin getxo herrikirol taldeagaz eta hogikin eskolagaz. Hori ondo da honez, leheno igual hiriburutan, da ez zion hainbeste aukera juteko, eta noiztik handago Andramarik hori martxan? Betidanik edo onda? Orain dela urte asko, onda, lo que pasa que... Jende ez enteatzen igual, no? Eta harri jasotzen uste ez zirela hain... Adituak edo hain prestatuta. Baina justo pandemia zi aurretik edo justo horren ostean ez dakit, ni pandemia ostean hasi nintzen, orduan ez dakit, Felix Campos etorri zan ogikine, bera berez lehioakoa da, eta harri jasotzen ibili zen aspaldi, eta orduan bera jubilatu egin zan, eta hasi zan berak zekiena irakasten, eta negoten da gugaz. Felix ogikinegaz, eta gero John Peter Scott, beste gaztetxo bat, gugaz egoten da, eta asko laguntzen gaituzte, eta asko irakatzi biak. Ze ona. Egia esan bai, azkenean beti behar dia adituak onduan, eta jende dakina, zeatik, bakarrik olako gauzak aztia ia zinezkoa da, ez da? Bakarrik aztia olako kirol bat, eta harri gabe. Aizkora gabe, engude gabe, nola azten da pertsona bat, ez da? Oso zaila eta harri jasotzen kasuan igual pizka eta arriskutsua esango neuke. Porque igual hasierako momentuetan esan behar dutzuen nola harria jaso minik esartzeko eta bar, eta igual ez dakit, balantza edo oreka galduz gero igual norbait zure alboan egotea eusteko eta konfiantza asko ematen da. Eta norbait dakina, gaina, ez da? Dakien norbait. Bai, gudio, a ver. Vale, hori utzi horrela, oso ondo. Eta guain, nola gaur egun badatorren, eta pixka presekan nagoen. Eta patata moreno jartzen nahi dian, atea patata, mesere, Lucia. Ni honekin jungo nahiz da, bale? Venga, ekin. Venga, badatorreta. Laizter korrikaldia, venga. Hau da, plazan ibiltzia bezala. Ondo. Bueno, baina plazarako entrenatuta nago, ontarako ez. Ni naiz entrenadoria. Venga, segi, eman. Gaur entrenamentua da. Lasai atea. Goiek behitu zeitxura egaen. Barruti xamurrak eta papilot hori ikusiko zue, Ikusiko zue. Geratuko da erdi gordina hola antxua vaporen inda. Dala, egundoko gauza bat. Ni nahi detena dago gauza batetaz libratu. Bakizu zer? Ze. Arriku bataz. Orduan, galdetuko izut. Zure ustez, zenbat pixatzen du super sandia horrek? Hartu berriro nabazu, Hartu berriro lasai. Vale, hau listo dakau. Vale, a ver. Mendak, balantzanik, Vale, ni uste dut lehen esan duguna baino gehiago pisatzen duela, Gehiago? Bai, leher amabos esan dugu, igual 18 hogeita bi. Bai, Indarra galdu alditu zuzukaldian. Bueno, jan nahi dut eta esarriko egin horregatik. Vale, ostras, egia esan, nik ez detuzte 15 iristeanik, baina esango nun bai, 14 edo hola, Marta, erdi! Indar gutxikin gaude! Marta, erdi! Ba, egia esan, hau, haundio da, baino pixua daka, baino ez da harrika bezain beste, Pues ez dakit eroso. Piri, harrikua zen egingo du, harrikua zen egingo. Utsi da, male, Lucia. Ai, ama. Bueno, patata guai gatza botako dio. Lasai, aurrena janingo deu, eta harriko ingo deu piñon artia, vale? Lasai, venga. Beitu, dakau hemen papillota. Beitu nola gehatzen, Beru-berua da, honek ez dakako meikian espian. Eta gelditzea hola txurilla, aragila behitu txurilla gelditzea, xamurra, eta ikusiko zuze gauza, goxua, platerian jarriko deu. Aber, zemuz bateatzen zaigun, bertatikan.
Bale, azteko tamein, jarriko deuna hemen adidezola. 4 patata, egarra patatoiak, Venga, iepa, guain, hau bateako deu. A ber, honekin igual moztu. Eta igual honekin atea, hau zertako erabili du, batzu jantzako bakarrikan, ez da? Patatak eta bai atea. Bai, bakarrik olio pixka daka. Bai. Venga, ingo deuna da, hemen dikan ebaki. Horrela, bale. Eta irukitxo hori ateako dugu. Beitu, Zer gauza xamurra, Mako pintan. Zerako itxura, Piperra da eharrakin. Horrela, xe. Bale. Eta guain behar deuna da, hemen, armendola eta batzuekin indeun mejungia erabili. Hau botako dugu pixkat. Beto, hau pixka gabe, hau hemen botako dugu lagungarri bezala. Horrela ito bezuk aldarik ixet, bale? Nahikoa. Eta, gerengo deuna da, bai, perexil eta baratzu jadakan hau, pixkat, hau bai botako jo gainetik. Eta patateiera. Txaka, txaka, txaka. Listo. Oso ondo. Ba, Lucia, eskerrik asko hemen izateatik. Zuei, gonbidapenagatik. Indarrasko hartu asteburuen eurra emateko. Eta gu hemen jarraituko dugu koxinan eta ea, txapelda guzti etortzean urrengoan honean. Bale? Bueno, lagunak, ondo izan da urren arte. Eta badakizue, zentralatu dira jun, laguntzea eta animatzea.